zein izan daitekeen elikadura burujabetza eskoletan bidea markatzeko kontzeptu, baina baita ere proiektu interesgarriak. Zentzu horretan, gaur goizean nolabaiteko markoa hitz egin nahi izan dugu, eta horretarako ikusten duguna da elikadura burujabetza eskola proiektuetan lantzeko beharrezkoa dugula markatzea zeintzuk izango diran elikadura burujabetza hori lortzeko pausoak. Norabide horretan ikusten ditugu bai agroekologia eta baita ere herri hezkuntza eraldatzailearen oinarriak finkatzea. Agroekologia bai bere eremu tekniko-produktiboan, bai bere eremu sozioekonomikoan eta baita ere bere eremu politiko-kulturalean. Eta herri hezkuntza eraldatzailea ulertuta hezkuntza ez dela neutrala eta finkatu behar ditugula nolabaiteko metodo politiko-pedagogikoak agroekologia eskoletan lantzeko. Zentzu horretan, gure esperientziak partekatzerako orduan, bai nahi dugu baita ere azpimarratu, helburua ez dela eskolak baserriak bailiran lantzea, baina bai zenolako agroekologia landu aldugun eskoletan. Horretarako funtsezkoa bihurtzen da, herri hezkuntza eraldatzailearen ikuspegitik ere, gure ezagutzak eta gure esperientziak partekatzea, baserritarren ahotsa ere eskoletan egotea, kontzeptuak eta ortzimuga berriak finkatzea, eta pentsatzea zein dan gu gizarte bezala eta hezkuntza sistema gizarte horretako erdigunean dagoen begia bezala, zen nolako ardura hartuko dugun gure elikadura sisteman.